Kalean geroz eta gehiago ikusten ditugu etxean egindako musukoak, baina adituek ohartarazten digute segurtasun maila baxuenetakoa dutela. Erabiltzen ditugu, egia da, baina segurtasuna ez da hain altua. Horiek kontsideratzen dira baita ere higienikoak bezala. Babesa bai emango digute eta hortarako egokienak kotoizko 2 geruza dutenak izango dira eta tartean zelulosa izanez gero hobeto. Nekane Murga sailburuak berak adierazi duenez. Pueden tener una buena capacidad de filtrado. Barruan kirurgikoa ere eraman dezakete. Maskaria kirurgiko bat sartzea barruan eta hau aldatzea apurtu egiten zaigunean. Kalean guk era ezberdinetakoak aurkitu ditugu. Nik erosi. Una amiga que es modista nos ha hecho, sí. Gehienek kotoiari filtroa jarri diote. Dauka gero barrun filtro bat, bere efektu iteko. Se me notará algo. Garbitasun baldintzak ere zorrotzak dira. 60 gradutara garbitzea eta gero plantxarekin 100 gradutara leuntzea. Zuriak edo beltzak aurkitu ditugu batipat, baina modakoak ere egiten dituzte. Aditu guztiak bat etorri dira, ezer eramatea baino hobea dela etxean egindakoa, eta arauak beteta kirurgikoaren funtzioa bete dezake.